Kaixo, arratsaldeon ongi etorriak Antigoko pelotalekura, Donostian. Antigoko txapelketak bere 76. edizia du eta gaur txapelketako 5. eguna. Gaurkoa eta biharkoa egun erabakiorra dira, besteak beste, final erdien berri jakingo dugulako, bikote bi zailkatutu daude final erdietarako, eta gaur eta bihar ezagutuko ditugu final erdietara sartzen diren beste bi bikoteak. Baina badira bai gaur hainbat nobedade. Izan ere sasoi honetan eta abuztuan afizionetu baina torneo ugari jokatzen da eta pelotari batzuk asko atzo ere bazituzten partiduak eta noski atzoko partiduek ondoriak utzi dituzte. Adibidez Iker Egigurenek atzo bere partida jokatu zen Zumaian irabazi egin zuen. Sotielekin batera Aranbarri eta Ingeru Bernaolaren kontrako partidua 22-19 oso partidu gogorra, 783 pelotakadakoa eta atzoko partidaren ondoren Egiguren baja. Baita ere baja dakarko neurketarako Egiguren kontra aritu behar zuen Julen Alberdi, hori dela eta aldaketak partidu nagusian, Arribilagak eta Pesitxeak Oskoz eta Arlaren kontra jokatuko dute. Eta lehenengo partidurako ere aldaketa. Eneko Beloki Andoaindarrak ez jokatuko eta bere tokia Mikel Leonet Oiartzorrak hartuko du. Beraz, hiru nobedadarekin gaurko neurketa ziaurretu izango dugu aste honetan Patxi Sanzinanea lagunak utzi gaituela. Antigoko pelotazaleok elkarteko presidente izandako, 89 urterekin aste honetan hilda, eta hori, joan den astean izen. Eta hori dela eta neurketa ziaurrez minutu bateko isiluneak orteko da. Gaur gurekin komentari instalanetarako pelotaz asko dakien Angel Salaberria, arratsaldeon. Arratsaldeon Iñaki eta pelotzaleo. Motibazkoa dauzkatzu pelotaz jakiteko. Bintza guztia pelotan. Bai, hori beste erakusle, monitore, jokatu ere bai, pelotariaren Ikerren aita, bintza guztia frontetik atera gabe, Angel. Hori da, gazte-gaztetik ameti izan du afizioa hango izutan, frontoi beste getzen, eta hori ikasi hori seitu dio, eta hola seitu du, eta oan semekin, frontoira. Goizuetarra eta fiestak, zure diozen bezala, buketu berriak, ondo kanaldia? Bai, iganden, ni ez asko ondo, iganden bukatu zian, eta 10 hasi, eta 18 beti bukatzen da, peinan egunen, eta egun baten euria eintzun, eta ongi bukatu dira, eta duzen arazoi gabe, eta dela kontentu. Lehen ere pelotalekoetan beti izaten ziren, orain ja ez dago zaitzek, egiten etara joateko. Denetara ez, jote baino, txemea duen partidua beti, eta antigo beti gustatu zit, partidu ikustea eta tartekara etortzen naiz, eta gaur aukera mandiote, zurekin hitzeiteko ze aukera eta pozik eta eskerrik asko, nigori eta denari. Angel, esaten genuena, sasi honetan partidu asko goten dira, ez da izaten harritzekoa, egun batetik bestera eta nahi dute pelotarian oski hemen egon, Egiguren ikasun bezala, gaur ordu batak aldera jek jarrezi du, baina hainbeste partidu ere gehi ez da harritzeko eta bat ezera atzoko partidu hori ez da, ia 8 pelotakadekin, Zumai ametik gauen jokatzen da, eta gaur partido gorra, eta egon bati besterare, hori normala da, ez? Ni petxatzut, ikerrepen handi izan gula, gaur ez hemen otia, baina, ni petxatzut, eskutikan gaizki bukatu almo, erabaki egokina indula, beretzat, bere laguna, eta jenentzat, eta txapeketa. Hori da, partidu erabaki errada, bi bikotek partidu bana dute jokatuta, bera galdu egin zuten, beraz garko irabazlea finaleritan izango da. Eta lehenengo partidu ere Angel polita saltzen da. Andoni Sarasibar, lantzeko pelotaria, Nafarra, uarteko ez, Oberena Kulbekoa, 19 urte dauzka. Bere atzelaria Mikel Leonet, Oiartzorra, 18 urterekin, 1,80 zentimetroko altuera, 88 kiloko pisua. Kontrarioak Xabier Rekalde, Bizkaitarra, Dimakoa, Txumulutxu eta elkartekoa, 20 urte ditu eta Oierre Elortz, Bizkaitarra baita ere, Zaratamokoa, Opomendi elkartekoa, pelotaririk ekazten hauxe, 17 urterekin. Denak ezagutzen dituzu, baina sekur ni bat baino gehiago ezagutzen duzu, Angel. Ni Bizkaitarra, Rekalde izatzen dut, ikusi, martibotu beste, Zabalakin egon du da, Botillero egon du da, Javi Zabalakin, eta Sarasibar eta Mikel Leone bai, Mikel Leone gaina batxa gara nuara daka, nahiz oiartunen jaioa eta bai. Bizkaitarra gutxi, eta elortz gutxi. Lastar ikusiko dugu, hauek partidu bana jokatuta, eta Rekaldek eta Elortzek berea irabaz egin zuten, 22 eta 12koaz. Sarasibar eta Beloki hori zen bikote titularra, baina esan dugu gaur Belokiren tokia Mikel Leonetek hartzen duela.
hauek ere bereak galdu egin zuten, 22-17, baina Erne, Lizeak eta Garaino momentuz lehenengo tokian daude, 2 partida jokatuta. Baina aberajea kontraka dute, 34 tanto alde eta 29 kontra, -5. Honek zer esan nahi du? Rekaldek eta Elortzek gaurko partiduan nahikoa dituztela 8 tanto egitea. 8 egiten baldin dituzte, finalerian daude. Eta Sarasibarrek eta Belotik, gaur, Sarasibarrek eta Leonetek, hauek irabazikin behar dute, irabaziarekin nahikoa dute. Beraz, gertaliteke, Angel, gaurko bibikoteak finalerian egotea, edo gertaliteke, segun eta ze emaitzakin bukatzen den, Lizeak eta Garaino sartzea, baina baduke partiduak ere bere. Moan ikusita denak uste aukerak, ez? Moan ikusin behar da, partidua nola joten den, eta nola bukatzen den partidu. Asko dara esan da, peloteriak aberajari begira aztirela goten. Bueno, gaur garbi dago, pikote batez 8 tanto egin bat eta horri bai begiratuko. Baina gero irabazten joan dira. Rekalde eta Elortze uste lasaieteko diala, 8 tanto eta nahiko igual maute, lasaieteko dira, eta ja behin 8 egiten dutenen, ja, uste sortatuko dira, eta nik uste partidu irabaztea joan diala, gara ez da berdina, aurrena klasifikatu ligilan, obien, gero ja kruzek eta ja ikusteko, ja, zinen aurka jokatu. Leonetek berak ere atzo Zumaia jokatu zuen, etzabideen hastiakoa, irabazi egin zuen, honeko Laizolarekin batera, Egurrola eta Kalboren kontra 22 eta 16. Pelotaren aurkezpenerako epaien esanetara 4 pelotariak, Mikel Arroyo, azken egunetan bezala zen bata, eta bestea Jon Uria, gaur Jon Uria orain aurrean da. Baina esan dugu, minutu bateko isiluna gordeko dugula, Patxi Sansinenea 89 urterekin, joan den astea joan zen, egintuen. Patxi Sansineneak duela behin betirako. Bera txapelketa honek asko zor dio Patxiri. Eta bidezkoa iruditu zaigu, txapelketa honen egun zailenetan gogotik lan egin zuenaren oroitzapenean minutu bateko isilunea egitea. Hitzegin beza isilaldiak gure begiramena eta errekonozimendua aitortzeko. Eta beza atxeden Patxik. Como decía, el pasado jueves nos dejó Patxi Sansinenea. Fue presidente y que tanto trabajó para que este torneo tuviera futuro. El minuto de silencio que vamos a respetar todos ha de expresar nuestro respeto y reconocimiento a su memoria. Y lo hacemos con dolor. Oñácez, como expresa esta melodía tan nuestra. Goian bego, Patxi Sansinenea, 89 urterekin, Patxi segun, antiguko pelota zaiok elkarteko presidente izan agera. Zutaien aurkezpenerako, dena prest, gaur jaialdia azerapen pikin batekin hasiko da. Amani Sarasi bar genion lantzeko pelotaria, Gerriko Gorritik joan aurrelaria, 19 urte, Nafarroako berenan, hori da pelotan. Bera zelaria Oiartzuarra, Mikel Leonet,
18 urterekin, eta Garriko Ordilez ditugun biak Bizkaitarrak. Xabier Rekalde eta Oier Elortz. Iñigo Diana Lagunarekin jarraituko dugu peloterin aurkezpena. Atxalde honetan, izango dugu Gipuzkoako epaileen elkarteko bi epaileak. Jaso ezagun txalo handi batez, Jon Uria, txalo eroa beretzako. Eta beste aldetik, beste txalo bero handi bat, Mikel Arroiorentzat. Eta orain, hori, lau pelotarik aurkeztuko izkizuet, promesa mailan partidua jokatuko duten partiduko protagonistak. Alde batetik, gorri zaituko dienak, aurrelaria Lantzekoa, Iruñako Oberena klubekoa, 19 urte ditu, eta bera da, Andonis Txarasibar, txalo beroa beretzat. Eta bere atzelaria, Oiartzungoa, Oiarpe klubekoa, 18 urte ditu, bera da, Mikel Leonet. Eta urdin ezaituko dienak aurrelaria Dimakoa, Txumuluxueta klubekoa, 20 urte ditu, bera da, Xabier Rekalde, txalo beroa beretzako. Bere atzelaria Zaratamokoa, Upomendi klubekoa, 17 urte ditu, bera da, Oier Elortz. Animo ba, mutilak, eta disfrutatu. Bueno, WhatsAppa irira eta urdin. Lehenengo sakea Xabier Rekalderentzat. Materialak nahiko horrek izaten du hemen, Angel, kosta egiten den materiala ondo prestatzea, eta hemen ezin da inolaz ere pelota bizirik jarri. Ez da arraxa, ben kontoi mozontan zilotakin asmatzea. Askotan aia asmatzen, hemen tarteka berak hartza, baina teori, partidu eta bintzat, partidu o pelotak. Arrisku hori egoten da, hemen ez da zaila, pelota reboten jartzea, baina pelota izetasuen pizka batekin jartzen baldin baduzu, benetako arazoak egon dietuzke eta ia partidurik gabe inoiz gertatu den bezala, partidu bat ikusteko, pelotak egoki jarri da. Aurrelari beti komentatzen duguna, oso pelotaleko egokia eta atzaldientzat ikasteko txarraz den, Angel. Defenditzen da ikasi egin, da moleaz da jokatzen da zer gaztentzat ona. Defentsa bada, ez bazo zure burukin defentsan konfiantza, boten jarri eta reboten sartzen baute, rebotatzen ez da arraxa, batzu artistadia, baina beste ditutzen. Bueno, badoa neurketa aztera, arloja martxan jarri dugu, Xabier Rekaldek ateratako sakea, azkara irez erantzun Sarasi horrek. Rekaldek atzeratu, reboto zulu ondora, ezkerraz oso ondo. Leonetek eraman. Oso txarra gaina Rekaldek. Azo Sarasi horrek. Elortzek ezkerrez. Leonet, gozatu zederki ezkerro ondoko eta atera bizka pelota. Atzera Elortzek. Leonet, siegarren kuartotik. Botera, Rekalderen peloteka da. Ezkerrez Leonet. Ezkerrez Zetxiz Elortz ondo. Arrasibar Zabaleren etorri da laugarren kuadroin eta hartzeak jarri. Ezkerrez edikain Elortzek erreboteko zulondora. Ederki iramandu Leonetek. Atzera Rekaldek. Airez boztu Sarasibarrek. Boztu berriro Rekaldek. Eskatu eta gutxi Leonetentzat. Atzera Rekaldek. Moztu Zabalera Sarasibarrek. Tanto! Hola. Tanto polita izan daba, Angel, lehenengoa toki ikusi dira jokoa eta ondo bukatu du Sarasibarrek. Da, aurrera gaukera izan du eta sartu da eta ongi asmatu da. Sarasibar andoni hau, tanto biten da festa da. Frontera entzako, zeretari eukia. Esan dugu, derrigorrez, Sarasibarrek eta Leonetek, edo Sarasibar beloki da bikote titularra, gilenari da negoteko, derrigorrez irabazik indar dutela. Eta Rekaldek eta Elortzek nahiko dutela 8 tanto egitea.
Gauza bat edo bestea espada gertatzen, Lizeaga eta Garen izango dira final erdietan. Jokoan ederki utzi Rekaldek, tanto! Ederki utzi du Angel. Bai, oso ongi. Bana. Oso ongi, txotxeko. Ez da iritsi, ez Andoni, eta ez Mike. Banako berik eta zerbitzen pelotan. Iak eginak antzekoak izaten direla. Pelota eoki honako, pelota hortikan gehiagia, begoteatzen induztea asko, ez da gomena. Partio polita ikusten. Rekaldek ateratako sakea, zeitik ondo erantzu Leonetek. Rekaldek atzeratu indartzu horrebotako zulu ondera da, boti goleaz. Eman nahi Leonetok, ezin merita Xabier Rekalderen zat. Hori da. Galtzen hasi direnak irabazten ari dira, bieta bat. Askotan, claro, imartzu aukeratu aurrera airan sartzeko, baina, claro, rebotzeatzeko ja, eta toki gutxi gelitu zion Mikelei eta boti goleaz ezin eraman. Rekalde. Luzea atera du, errebotera doana, ezkerrez eraman Leonetek. Rekaldek irukoaren pasatik botera. Atzera bere errebotera doa, Leonetek ez ederki eraman duen. Zimak ustatzen zion Angel jendeari errebotetik pelotak ematen dienen. Ez gara oitxukuta, claro, fronto jaun ditan oitxuko eta fronto txikitan hori da polita. Ja, ez da arraxa, Rekalde oso da, berriro dominatu, zatzean. Bai. Pelota jarri eta Leonetek ezin eraman. Ni uste Rekaldekin nola dominatu gara. Hiru da bat. Sakea Xabier Rekalderen. Agarrian bote egin, boleaz, Sarrazibarrek erantzun. Rekaldek azkarret priparetakoa, Sarrazibarren nahiagatu da. Rekaldek... Eskatu dide pelota lortzen, berak ez zuen txarrare jokatzeko. Baina dejada bota du xokolata. Ez da, gaina pelota indarreko berdutzen da. Bieta iru. Guk hori, gure kontaketarako, bi partido dakago. Lehenengoa, Rekaldek eta lortze zortzi egitearena, eta beste lortzi hogeita birakoa. Zakea Sarrazibarrek egiten zeruztiarekin zabalda, eta ebertzeko zondo erantzun. Leoneten pelotakada aparta. Ezkerra zaire zelortzeko ondo. Sarrazibarrek ere atzera. Nola nahi zatu duten aurlarik eginak Angel atzera jokatu, gero pelota entregatu zaurre arrematatzeko. Aurren bukatzeko, aukera balma, gero, asmatu marrez du bukatzen. Bai. Ez da arraxa, Elortz. Ean. Sarrazibar. Arrematuz. Ezkerre zabalera Rekaldek. Sarrazibarrek esku inaz bildu. Ezkerre zondo Rekalde. Leonet errebote ondoan, eraman du. Zabalera. Rekalde zabalean mozu, bikaina. Oso ongi. Lau eta bi, barkatu. Zulua ikusio eta oso ongi. Oso ondo Xabier Rekalderen partidu. Pilota dira, honek jokatzen dut, tanto itxen artista da, eta zabalen zulua ikusi dut, eta ongi. Atera duzakea Rekaldek, ezkerre zaire zerotzu Sarrazibarrek. Boleaz Rekaldek, ez du ondoko. Sarrazibarrek txokora. Rekaldek jaso. Ezkerre Sarrazibarrek. Ezkerre zaire zerotzek eraman. Lautarritik ederki atzeratu dira honetek. Ezkerre jaso elortzek. Leonet. Ertzorrak. Azken orduan beloki ordezkatu zukarri den pelotari agatzea jarri. Eta ez zinetaban pelota. Aukera bat zure, atzo jarrita elortzea aukera bat zure. Ez da ikusi rebotea ondo zakala eta baina nire uste bat zakala toki gehiago. Lendo pixkoak egizatu da. Hiru eta lau. Zakea Sarrazibarrek. Obaleti zabalera. Jaso elortzek ondo. Leonten pelotakada bikaina. Boleaz Rekalde. Ezkerroz arroegi utzi dutzeko Sarrazibarrek. Ondo llegatu da lortzen atzeratu. Leonet. Zatamano zabalera Rekaldek eta tanto. Ez dira ondo konpondu horre. Ez da, Alberto. Gero, Alkarrekin partidu gutxi jokatu zein de horiek. Sarrazibarretara izde honet, ez da arsa. Bostu da hiru. Atera du sakea, justu gainitu du hiruko arrestoa. Eta orain Rekalderen ezkarga da kanpora. Larri zen, sakea joan kanpora. Rekaldek galdu den bigarren pelota 4 eta 5. Hemen zabale irekizko, pelota egiten da eta min asko egiten da normale. Gehiago irekin.
Zake erantzun elortzek. Zagasi barre zabalera. Rekaldek. Bildu. Ezkerre mojo, pelota kantza erdira. Leonetek ezkerre zatzera. Zalantza izan du, airez azkenian botera sartu da lortu eta araman Zagasi barrek moztu. Rekaldek ezkerrez gora. Bueno, alako partida zera polita egin du Angel. Bai, ja, hiru gara galdu, Bai, hiru galduta. Asko xamar, partida hasi dago. Gero, gero, konfiantza ere galdu egiten ditu, eta... Egindako bost dauzka eta galdutako hiru. Ni uste, 8 tanto egiten badute, ni uste lasaitu martu dutela, urdinek. Zake Zarazi barrek. Partiduko bigarren berdinketa, bana egon dira, bosna daude, eta gorriak markera joan urte jarri dira. Bat eta utxiko amezalazio, horrentxe. Segi eta bostekoan, Zarazi barrek, Zake egindako tantoari esker. Zarazi barren sakea, Elortzek eraman ez duen. Zarazi barrek atera, bostean botekin jarrero, erantzun Elortzek. Leoneten pelotak da, bikaina. Elortze zeitik aire, Zarazi barrek aukera, Keinu. Leonetek eskerrez, Rekaldek, Zokora, Azo Leonetek. Ezen zenuen Angel, agian Zarazi barre eta Leonet elkarrek ezagunik oso gutxuten abitu. Beste biak bat adinakoa eta bestea zaratamoka izan dakoa, seguru elkarren berri ondo dakitela. Elkarren gandik oso gertuko dira. Gertu eta Bizkaiako txapeketaren ez dira elkarrekin jokatu zein dira, baina elkarren kontra, seguru. Elkarrekin eguan, txapeketatu beste, Bizkaia elkarren. Javier Rekaldek ezkarrez gurutzatu egia pelota kanpora, gorriak bitan duzorretiz, azita bost. Ezkarrez airez sakeratu Rekalde, bai, Angel? Asko zamar, galtzen nahi dela Rekaldea. Bai, ja, lau gazita. Ezkarrez, Leoneten pelotaka da. Elortzek ere ezkarrez. Leonet, kantza erdian, ezkarrez. Elortzek oso. Zarazi barrek ezakara, utx. Intentzia bai ona. Bai, ez etxarra, Txapara bete-betean. Txapara. Eta zi eta zazpi. Bizkor dijoak egon orketa. Partida zela bederatzi minutu eta 13 tanto. Eskasa madrina. Pelotea gutxi. Bai, egunetan ikusi eta Angel atxeenak ere deskansoak oso gutxi hartzen dituztela. Bi hiru partiduan gehiagorik ez. Bai, hori, claro, zeu partidua gorra bali badekoa, hori ja eixo eskatzen dute deskanso, Tanto asko egiten, peloteo gutxi eta horra gutxi legatzen da. Partiduko hirugarren berdinketa, barkatu Angel. Bai, tanto gorra igual dute, hori ja eixo legatzen dute. Baina, ez ikusita. Bueno, eta emaitza honekin, ja, finaleritan ditugu Xabier Rekalde eta Agirre Elortz. Bai, barra hori nukotein dut, eta hemendik aurrerako denak horrekin behar. Bale, duten duzti, baina berain lehenin helburua beteta dago. Finaletarako txartel lortu da. Zakez azken bitantok egin ditu Rekaldek, bata Zarazi barrek eraman gabe utzi duena, eta bestea Leonetek. Tanta jokoan, Leonet. Bastetik ezkerrez gora. Bai, a ver, Bederatzi eta zazpi. Leone, Mikele guztut, gaur izan gula, buenoko partidu hemen. Gora azten da, eta ez da araxa hemen, Bizko altura asitzen batzen batzen, gora azkarretu nahi dut. Zakea, Javier Rekalde bentzat. Seguro nik telebistan ikusten nengo dira Lizeagatak ereño, eta hori noski desiatzen. Rekaldek eta Elortzek irabazteko berein aukera izateko. Ala kertatzen baldin bada, Rekaldek eta Elortzek irabazten baldin badute, orduan Lizeagatak ereño izan girelako finalerdietan. Tanta jokoan. Urreina alde hongo dira. Bai. Zakit, etorri girena du, baina bestela etxetik seguro ikusten ari girela. Ez du ikusi, Ezkerkada ederra Elortzena. Darri. Leonete zeitik. Ezkerrez atzean jarri Rekalde. Orain ezko inez, arrimatu pelota. Leonete jetzi edatki, pelota txabarain hartu du. Bai, goiti Rekaldera justu libratu du. Ezkerrez Elortzek. Zarazi barrek moztu zabalera. Rekalde txekora tanto edarra. Ona. 10 eta zazpi. Polita tanta, Angel. Bai. Aukera
tiratu eta jazta. Ez hau, honetan tegia usatu ziren, aurreko jugadori. Aurrela egin behar duna, jota. 10-7. Sarasibarrezak eskerra egiten du. Gobernadore. Eskerra zairez Xabier Rekaldek moztutakoa bikaina Angel. 11-7. Sartu la martxa, Rekaldek. Hasieran asko faiatu jo, joan ja asmatzen nahi dira. Ara, eta sakarekin beste bat eta 12. Venga. 12-7. Bizkor gizak egua partidua. Sake atera Rekaldek. Sarasibarrek erantzun, Rekaldek txekora. Sarasibar mailagatu da. Ezkerra Zelortz. Leonet. Ostarizu. Ezkerra Zindertzu. Atzerete Lortzek errebot ondora. Ondo Leonet. Rekaldek atzean. Leonetek ezkerra zazo. Elortz. Beitik. Azkeneak ondo atera zaie. Atzera, ibukatu Leonetek Sarasibarre jokatuko zuelakoan, Sarasibarrek utzi eta gero Leonetek berak txokoan egin du, 8 eta 12. Sokatu politxa, nik ere egin duna, Leonetek. Oso ona. 8 eta 12. Rekalde ez uste, dekada botu guzturian, zerrartu dira. Sorpresa. A ber, mezua jasatzen ari gara, azte egiten izatea. Telebistaz nerketa jarritzen egin zuetenok, zerbek desanik baldin badik guztuen, lasai izan. Nun zauetan partida ikusten, edo zer ikusten guztuen, edo oporretan badekit zuetak asko zauetara, eta begira, Rekalde galdutako pelota, badiot zuetako asko oporretan zaudetela, baina mezua jasa ditugu toki askotatik. Berdin, nahi baldin badez zerbait komentatu, lasai izan. Adibidez, bate dio, Etxole Belasko, Egurre Xabier. 2023 denboraldian, Bizkaiko binekako txalketan, Elortzek, juvenietan, jolastu dau, eta Xabier Rekaldek nagusien orezko mailan. Eskerrik asko, Etxol. Eta txalketa honek, bezle hainbat baditu, eta hogin artean, Antio Gauzoko tabernak. Eta horietxek gogoratu nahi ditugu, besteak beste, taberna horietan, segunago, bezuetan ez dakit, baina Antio tabernatan, jarrita goten da telebista, eta horietxek agurtu beretuko, Angel. Ondi pentsatu, eta hango izuten, bai. Mate hongo da iguste. Beste txai jogatzen dut, eta ni pentsatu, bai. Seguro egaz. Bueno, Jose Mari tabernakoa, Platero, Redalekutik ekertu dagoen Antiguoko bodegoia, Anandrino, burbero bat orko bezero guztientzat, Berdin Trikuarri, Anena, Antzara, Olillos, eta Luis Tabernako ere bai, eta nola ez, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bentaberri eta Zarikakoi. Eta gure emankizun ontarako, noski ez gara hemen bakarrik Angelen. Ni, lantalde handi bat dago, zuen gana irudi hauek ikusten ari zaten irudiak, kalitate apartekoarekin seguri giztitzei zuela, horretarako Iñaki Etxenike, Andar Etxenike, Manes Crespo eta Juanma Garridoren lan askertu nahi dugu. Eta gero badek ez zuen, lehenengo partidu eta bigarrenen artean, hainbat iragarki sartzen ditugula, eta Antigoko Peloto Zaleok elkarteak laguntza berezi bat eman izan dio fundazio bati, munduko begiak elkarteri. Hau besteak beste, Mali, Bolivia, Sahara eta Mozambiken egiten dute lana, eta zer gauza polita, Antigoko pelota torneoak hoiari ere lagundu nahi izatea, eta hori eta atzeen aldian munduko begiak fundazioaren bide bat ere ikusteko zen. Bueno, hemen Rekalde jarritako beste pelota bat atzean, eta tanto, 13 eta 9, Angel. Reboten jarri dut, eta nik Leonetek zinen ama. 13 eta 9. Denera, metin rebote, joan gondon, ez esko non gizu. Esan duguna, Rekalde eta Elortz, final erdietan daudela. Bueno, ez bakarrik final erdietan, baizik eta multzoko lehenengo tokian. Beraz, bigarren tokia dago jokoan, edo Leizeaga Garaño, edo Sarasibar Beloki, ea zeinen lortzen da. Atzera Rekalderen pelotaka da. Errebotetik, ez zineraman Leonetek, eta Rekaldek egindako beste bat. Amabi. Jokoan bederatzi sake ziru. Hasiera ez ona izan du.
Katxa hori egiten, batzen, eta guan eman dibatzea, eta ere elitu bat hori gabe, eskua ezin zatzen, eta ezin eraman. 14-9. Bakea Rekalde. Ezkerrez airez moztu Sarasibarre. Rekalde kazeratu. Ezkerrez Leonet. Rekalde kiruterretik edarke moztu Zabaleta. Sarasibarrek ondo jaso. Elortz. Lautik. Pelota galdu. Ikoreteko eta nahi zadu, baina zai ondo atera. Eta margarren tanda gorrien zat. Nik uste botindu abi pareta, ez da arraxa arte. Elortzek galdu duen lehenengo pelota. Tantorik ez du egin. Galdu duen lehenengoa. Eta hemen Rekaldeari da marka jartzen. Jokoan beratzi, sakezir, guztira amabi. Enin post pelotare galduik. Diferentzia markatzen dira Rekalde. Tanta jokoan. Leonetek ezkarra esatzean. Elortz. Leonete bostetik. Arrimatu pelota. Elortze bosterritik Zabaleta. Sarasibarri txekora. Ezker Rekaldek. Leonet, lagarroko azotik. Ezker Rezaidez Rekalde. Zabaleta, ederki. Oso ongi. Ondo egin duen Andoni Sarasibarrek tanto. Hortza gantzuloa eta biek gaina ezkerpa eta ondo entzaden eta hori. Sartu da eta hori ez. Hortza gantzuloa. 11-14. Ondo gaur epaile lanetan. Join hori eta Mikel Arroyo ditekula. Join horia da hemen Oskian pelota dituenak eta pelota berizterakoan pelotari badeket, Eta bakitzak profesionetan ezela bazezen baki duen da join horiek adirazi die urdinei. Izen baki duen pelotakin ikatuko egite. Bueno, batanda joko handa. Utzi Sarasibarrek. Bote txarrekin dio ez Leonetek, Pote txarra indio eta... Pote txarra indio, gero bera konfiantzei gabe esatu da. Era maite utza joan da eta indarri gabe eta... Duda tortzen zait, beti Angel, zini apuntatuko dio tantoa. Edo Elortzi emango diote egindako zat, edo Leonetek galdutzu zuko zini. Uste Leonek galdutakoa. Leonetek emango dio. Askotan etortze ezkitu alako dudak eta... Ez que ongi iritsi da, iritsi. Berandu zamar igual, Era betiko pilota zer. Leonetek ezkerra zeraman. Rekaldek atzeratu. Ezker Leonet. Rekaldek irutarritik. Leonetek ezkerrez. Hau ere ezkerrez. Egartzarrak. Ezkerrez Elortz. Zaratamarrak. Ostetik ezkerrez zabere bai. Ara, Leonetek galdu duen beste bat. Amasita, amaika. Gaine tortzio pilota eta pilota pasatu edo eta zidea bat. Duk esango jazu Angel baino, ez da partida gehiagirik ustetzen dut, Ez, zerbait faltazio. Utsekite askotxo, bai. Utsa asko, bai. Izan bai ozten, naiz urria, naiz borri aldetika, baina utxeko tanto bat beste Rekalde egintunak eta gero Sarasi da gantza bat indunak. Zerbait faltazio, bai. Atera Rekaldek eta Sarasibarre bolez erantzuna. Ez dira, zidarreko behar. Errebotera... Erama Leonetek. Rekaldek abere atzeratu, erreboteatuz, tanto. Ez zin eraman. Leonetek pelota. Erreboteatze ez da, arraxa. Bat hau beste eramako ez dago. Nik uste nik izan marintzen aurrera bila. O bolea, osota mano bila. Errebotea joten zigabe, saiatu bintzen. Batzu esko jartzen dira hor. Lau behar lauterrikotan aire eta ostako behar ditu defensa eta bolea. Ankea bolea zerantzun Sarasibarrek. Ara, ederra bat! Ezkerraz efektu eta guzti biparetako polita, hemen zortzi eta maikakoa. Oso tanto polita, fallatu jo, oso tanto polita, eta bipareta botado. Eta hongi, atentzio. Akea, agerre kalderen zat. Mezortzi eta maika. Badirudi garaipena lortuko dutela, eta ala aldima da. Lehenengo tokia, bi partiu jokatu, bi punturekin eta beste tanto bat. Beste tanto bat. Xabier Rekaldek egin duena. Partidoko 15garrena. Hemeretzi eta maika.
erra ez da pilotan. Nahi du jugada eta nahi tanto egiten dut eta ez. Oso ongi. Multzoko lehenengo toki hori bai, eta aspalditik lortu dute, baina biti bi irabaziz beste zerbait, da beste konfiantza bat ematen du. Eta gero zuen zarentzun nahi eki, aurrena ganditu zen grupo lodian da, gero orkuzeke, ze beste zin tokatuko dira, baina, Goizu tokak etorri, dela, Angel, etorri, dela. Batzuk ganean goire ikuste baina beste batzuk emintxe. Hori normalan ikusten dira, kuadriako, Antone kuadriako jera. Bueno, beste errepaso bat emango diogu hemen horre hontan partido baten baita beste nire bai laguntzen diguten tabernei. Xamari taberna, Ardotegia, Platero, Antiguoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Anena, Antzara, Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Araz, Endaberri eta Zarika. Zugera jende mengo taberna baina gehiago zautzen. Zuko bezala segu motibo gehiago barekin baina, Aktiazio horrez kafetxo bat, pintxo bat, eta gero ere baita, Pronto inguruko Urte da gainera, uste. Hori da, ikera jokatzen zenen beti, hori da. Batu bestera. Bueno, partida ya oso horretu daukako merezita amaika. Beste ja utzi dela partida. Takea segerrek alderen zat. Ezkerrez erantzun atzeko da Leonetek. Rekaldek atzeratu. Ezkerrez Leonetek. Ezker zindartzu atzeratu errebotera doa. Erreboteratuz Leonetek hau bai. Rekaldek iparetakoa tanto, erra. Beste bat. Erra. Nahi guzti jenei da Rekaldek. Okan amairu, Angel. Aukera dune... Zakearekin, 3, 16 guzti. Zenbaki politatia. Bai, Leonetek hiru galdu ditu emerezi, eta Zarazi horrek beste galdu du, 20. Zake erantzunara. Ies egindako zake erantzuna zabalera, ezin izan duteko garrapatu. Rekaldek, bai. Eskapadak eta suerte egiten. Hori izaten dira buenak. Bai, kontrarioak ez ditulako espero. Amabi eta bai. Ezkerrez, ez di jaso sakea Rekaldek. Rekalde aurrelaria izan da bera, joan da sake erantzutera botera. Ni uste gaizki aukeratu dula, ez? Sake de bueltza, atzelari aurre okita. Uste hau ezala elortzen. Sake de bueltza. Arasi horrez sake seginduan bigarren dantoa. Ezkerrez erantzuna eman orain Rekaldek. Leonet. Rekalderen ezkerkada. Errebotako zulun dutik erama Leonetek. Rekalderen beste bat. Hau errebotera doa. Leonetek abere bai, ondo. Rekaldek. Golpe derra doka gainera, Ai. Tanto guztiaren pixua bera dara ma. Eta partidaren ere, bai. Dena. Atzera, eta aurrean eretan tazu botatu. Leonetek eraman. Rekalde beste bat errebotera. Ezin. Rekalderen meritua. 21 baia. 21 eta 13. Azken sakea ja. Rekalderen. Zenderen txalo artean. Rekalderen azken sakea. Zabazibarrek erantzun, ala? Rekalde galdu. Lehen bailen bukatu nahi izan du partidua. Nahi zuro tanto politekin bukatu bi pareta eta bera izan. Gaina behan hartu dut eta... Bueno, bentak honekin. Hiliteke, Itxaropena oraindik bai. Baina, zortzik daun segidan egin behar. Baina. Zarazibarrek eta Leonetek txiruleretan egoteko. Leonet, bosgaren kuadrotik. Elortzek ezkerrez, tetxiona da. Zarazibarre txakora, Rekalde zabarela, kanpora. 15. Bai. 15 eta 21 bat. Nahi du partidu bugatu tanto politekin eta ez dakit. Ja, mi galdutxo ja.
bat bi pareta, ezkerrak Zabala kanpora. Zer bukatuko, tanto politeke. Ake Sarasibarrek atera du. Elortze bosteretik ezkerrez. Ezkerrez Leonet. Eta elortze beste bagaldu. Emozia berote dugu, Angel. Dizea eta Garaño ja urduri jaztaiko de ja. Bai, begira. Ja, bande gote maztera. Askotan, hori gertatzen da. Tanto batin behar eta ezin bukatu. Profesionetare bai ez da bat pasatzen da, Bai. Alta jokoan da, 16-21 Leonet, Lauteretik, Rekaldek Zabaletik, Sarasibarrik kendu honek goleaz, Elortz aurrera doa, hirugarren paretik ezkerka da, erreboteatu, Leonetek ezin eta orain bai, bukatu da. 22-16. Oier Elortzek egindako partiduko tanto bakarra hoxe gainera, Angel. Gara, azkerokoa, gehiago bali dut da. Bai. Asmatu dut, eta gehiago bali un tantoa, 28 minutuk iraupena. 28 minutuk iraupena partiduak. Historia gutxi utzi dugu, Angel. Bai, nik uste aurren markatu diferentzia Rekalde izan duela, naiz tanto Franco bat du, tanto gehinak berak intu eta tanto Politenak eta ederna berak intu. Merezita esango dugu, finaleriten dauela, Xabier Rekalde eta Oier Elortz, jokatutako bi partidak irabazi, lehenengo tokia beregintzat, bigarren tokian Lizeaga eta Garaño, bi partidutik bat irabazi dute beste galduz eta azkenengo tokian gelditu dira, Sarasibar eta Beloki, bi partidutik biak galduz eta azkenak honen bestez Rekaldek eta Elortzek beste multzoko bigarrenaren kontra jokatuko dute, takiko zeinen kontra, eta Lizeagak eta Garañok beste multzoko lehenengoaren kontra jokatuko dute. Atxeden txiki bat zuentzat, eta protagoniste bilagoaz, abezak kontatzen diguten. Aurrelaria barkatu, Xabier Rekalde, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gustora, ez da, egin duzun partidarekin? Bai, gustora. Nik uste partidu txukuna egin dugule, faio batzuk bai, baina tanto polit asko be gaurkoan egin duguz, eta, posik, irabazita eta final erdietan. Apuntatu dizkitzot, 14 tanto jokoan, sakearekin 3, 17 guztira. Bai, asko. Holan, asko arriskatu dut bai, batzuk urten dire, beste batzutan ez, baina, egizan egindako asko, eta bai, Oierrek pelota onak itxi ostezelako, berak dominau, eta, gero nik bukatzeko aukera aukin dut. Gero azkenean, ja luzitu nahi zen, baina galdutako izan dituzu, 7 galdutako. Askotxo igual, ez, baina partidu batzutan 7 galdutako gaz ezin da irabazi, gaurkoan bai, egindakoak asko izan direlako, baina,
hortan nik uste hobetu behar dela. Lehenengo partioa irabazi egin zenuten, errez, 22-12, gaur nahikoa zenuten 8 tanto egitea, baino ez zerate 8 tanto egitera etorri, irabazera etorri zerate. Hori da, kantxara urtetan garen bakotxean irabaztera urtetan gara, gainera finalerriterako sentsazio honekin heltzea garrantzitsu da, eta bueno, gustora ibili gara eta hori lortu dugu. Dudo neukan, elkarrekin jokatu dute zuen Bizkai aldean edo ez, eta esaten zen idan, ez, bakarrik Zumaian, Etxabe dinastian jokatu duzuela bat elkarrekin, eta hemen Antigoko bi hauek. Bai, azkenean, Oierra ondino oso gaztea da, gu baino gazteagoa, eta horregatik igual ez dugu koinziditu, baina seguru hemendik aurrera be batera eta kontra asko jokatuko dugula. Bueno, aurrelari batentza pelotaliko polita Antigokoa. Bai, oso polita. Azkenean hormagiko asko urtetan da hemen, aurrean ikusten da zelan apuret zabalago dan, da, hor eskerraz mine egiteko aukera daukagu, eta egizan, hemen dagoen jendetxa ikusita eta oso guztera jokatzen da. Materiala agian raro bazta, beste torneo, beste txapeketekin konparatuz? Bai, desberdina da, baina egizan partidu bi hauetan oso gustora, eskuentzako igual ez da exigentea eta hori bezkertzen da, ze partidu asko gabi zudan eta posi. Biak jakingo duzu, zein izango dituzuen kontrariak, ez dakit etorriko zara, baina bezala badak ez du lasek etxetik ikusi eta... YouTubetik seguro egongo garela adi ikusten. Eskerrik asko eta zorionak, Xabier. Bai, eskerrik asko. Bueno, Xabierrek alde utzi eta Oier Elorz gaztetxoa bildurtuta mikrofona etortzegatik, baina Oier, zorionak. Eskerrik asko, bai. Gustora, za? Bai, oso ondo moldatu nahi frontoira uste dut. Lehenengo partidua esango nuke kompletoagoa izan dela, baina gaur ere oso ondo. Oso partidu segura jokatu duzu, pelota bakar galdu duzu, partiduko azkeneko tantoa zure izan da, oso seguro gontzera. Nire lana hori da, seguro izatea, Rekalde tanto amaitzea, meritu guztia berarentzat, da oso ondo. Elkarrekin jokatu duzuen 3. partidua. Pena horixe, hemen bukatzen dela, hemen oraindik ez da zuena bukatu, datorren astean finalerdia daukazuelako, baina elkarrekin pareja poli bat egiteko aukera duzu. Bai, esango nuke beste parejak indartsuak direla, baina gurea ere oso indartsua dela. Txapelaren bila jungo gara, eta ze pasatzen da semifinaletan. Oier, batez ere diot, bata dimakoa, beste zaratomokoa, elkarrekin handik oso gertu zaudete eta motiba dauzkazula, elkarrekin beste torneo batzutera ere jokatzeko. Bai, Bizkaitarra gara biok, Zumaian jokatu genuen batera, galdu egin genuen Sotil eta Gekuren kontra, baina gogorra izan zen partidua, eta ikatuko litzaidake beste partidu batzu jolaztea berarekin. Oier, eskerrik asko eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Gaurko partiduko bi irabazleak gurekin izan ditugunak, orain guk ere atsein txiki bat hartuko dugu eta berehala gara zuekin,
Lo que sientes cuando ves esta palabra cambia en un segundo si la acompañas de esta otra. En el mundo hay 1.100 millones de personas con pérdida de visión y el 90% de los casos se podrían prevenir o curar. Pero las poblaciones más vulnerables lo tienen difícil para acceder a un tratamiento ocular. En la Fundación Ojos del Mundo trabajamos para que todo el mundo pueda recibir atención oftalmológica de calidad y evitar que haya personas ciegas porque no pueden ser tratadas. Nadie tiene que quedar atrás. Por eso centramos nuestros proyectos en zonas remotas desasistidas y en campamentos de población desplazada y refugiada, creando y reforzando estructuras de salud inclusivas y sostenibles, formando profesionales locales y apostando por la innovación, promoviendo la prevención y la detección precoz, ofreciendo atención, tratamientos, cirugías. Y lo hacemos alineados con los Objetivos de Desarrollo Sostenible, porque además de contribuir a garantizar el derecho a la salud, también luchamos contra la pobreza. Defendemos la educación y la equidad de género. Promovemos medidas sostenibles para cuidar el planeta. Y tejemos alianzas para avanzar en la lucha por la igualdad y el trabajo digno. Ojos del Mundo ya ha atendido a más de 1 millón de personas y queremos sumar muchas más. Miles de personas que recuperarán la visión y la autonomía para poder estudiar, trabajar y transformar sus vidas. Recuerda, hay cegueras evitables y es un problema mundial que podemos parar juntos. ¿Contamos contigo? Bueno, arratsaldeon berriro ere, Antigoko pelota txapelketa bere 76. edizioan, gauz bosgarren eguna, lehenengo partiduak bere ondoriak utzi ditu, batetik noski partiduko emaitza bera, Xabier Rekaldek eta Oier Elortzek bizkaitarrek irabazi dutena, 22-28 minutuko lideren ondoren, eta multzoko lehenengo toki eskuratuz finalerdietara. Lizeaga Garaiok gaur ikusten zirenak, lehenengoa irabazi zuten, lehenengoa galdu, bat galdu beste irabazi, finalerdietara multzoko bigarren postuarekin. Eta Sarasibar eta Belokirentzat txapelketa bukatu da, gautako bi partidok galdu ondoren. Eta Angel komentatzen nuen bi bizkaitarrekin, eta esan didate, elkarrekin ari diren hirugarren partidua. Zumaiak bakarrik bukatu dutela, Txabe Dinasiakoa, pero lehenengo astean jokatuko bigarrena eta gaur hirugarrena. Ni pentsatzen Dena hori zitzen da gero, ez da jarraipenek ez izatea. Hori da, Bizkaia, bi bizkaitarrak eta klub desberdinak hori, ez, ni pentsatzen dut, claro. Bizkaiko txapelketa, bakoitzak bere klubekin, baina beste Bizkaian txapelketa pribatutak, igual jokatu zeintzela partidu bat beste, baina zuzen zela Zumaian bat eta hemen bi, hiru partidu. Eta gero egia da urteetan aldea badutela, Oier Elortzek 17 urte bakarri dauzka, Rekaldeko 2 dauzka, eta oso zaila da, orain arte zinezkoa da, elkarrik jokatzea urteetan 3 urteren aldea duzunen. Hori da, juvenila eta beste da, sub-22 senior da, nivela amazki urteekin, asko jokat, sub-22. Bueno, eta orain nagusien mailako daukagu. Bai, Ormaetxeak eta Landak, multzo ontako aurrenak etutu direnak, bi partidu jokatu iruztea justu bikoeta hauen kontra, biak irabaz zituzten, noski bi bikoeta hauek jokatutakoak galduta daukate. Beraz, gaurkoa irabazten duena, aurrera, finalerdi dara. Eta galtzailea, kanpora. Hori da. Julen Alberti zen titularra, eta Zizurkirkoak ezin, gaur jokatu eta bere tokian, Fermin Arribilaga Zizurko pelotariak hartu du, 24 urte dauzka. Eratzelaria Angeles ezagutzen baldin begitu, atxona pezetxea oraindik eta beto. Goizuetako Moreona klubekoa, 23 urte, metro 81 zentimetro, 76 kiloko pixua, ermoduzko bikota osatzen dute, Angel. Arribilaga gaztetik ikerre urte gazteo da, eta Anjari gire jokatzen txapelketa beste, kontra bai, eta Arribilaga maila ona idela maiten bai, eta hankeur esanik ez, punto jauntako da, garanti bat, eta seguro da, eta
asko Antxonek ere majo zagutzen duzu. Bai, atxare ala zen, atxare fronterotan okina ondatzen zen abera zen, nahiz rebotean zen, eta segur, eta zen ere igual. Eta gero Oskoz, Bai, hori zen marizun, Javi Oskozek Iker Eguiguren horrezkatzen du. Atzo Zumeia jokatu zuen dinastia etxabeko txabeketakoa. Irabaz egin zuten, Sotilek, Eguigurenetek eta Sotilek irabaz egin zuten Aranberri eta Bernaularen kontra 27-19, baina 783 pelotakadakoa izan zen. Eta gaur justu, guardian azkenen orduan jakinarazi du Eguigurenek ezin zuela etorri eta bere tokia zuk ondo zagotzen duzun lantzeko Javi Oskozek hartu du, eta jokatuko du Inigo Arle Oñaterarekin baten. Hau, Javi Oskoz hau da, artista bat, hau ez da mendurtzen, sartzen da pilota gehietan, askota igual gehizko, eta, ikusteko polita da. Tanto gingotxo, galdu hori gingotxo, normala mentzena, eta Erlea hobestu nire asko izagotzen, Bi epaiak, gaur epaile honetan ditugunak Mikel Arroyo eta Jon Uria. Bi epaiak ja deika pelotariei. Haseen baliatuz pelotazale asko dira hemen inguruko tabernatara dihoaztenak edo tabernatara joan gabe hankan luzatuz bultatxo bat ematen dutenak. Pelotarien aurkezpenerako Antigoko pilotazaleoken logoa daraman panelak kantxara, bere 76 erreizian dugun abeketa da. Datorren astean bukatuko dena, eta Erne, datorren astean, finalerdietan emakumezkoan jokatzen dute, eta orain arteko partidu dutenak, jaialdi denak, arratsaldeko 7 izan baldin baditugu, datorren astean 6:00 neska egituzula eta 6:00. Gainera, datorren asteazkenean bihar 8 Reala jokatzen du hemen, Alabezen kontra, eta hori dela eta badakit pelotazale askoia gabezkare, zizkiak, zer den da partidu dela, llegatu gaudela partidu dela, bueno, Reala ez dik, zautan gara zen partidu dela. Reala ez horretan. Behatzi territan. Goizuetan ere realzale asko, Atletikeko batzuk bai, Osasuneko batzuk ere baino, realzale asko. Ni usteek egin Realako, eta Bilbaoko asko dira, Bilbaoko, Atletikok, pelotaren aurkezpena egitera doaz. Goaz. Mailako pelotarien txanda da. Eta ja hemen dazkegu prest, beraz ja aurkeztu ingo izkizue. Talde batetik gorriz zaituko dienak. Aurrelaria Zizurgoa da. Barainengo Laguna klubekoa, 24 urte ditu, bera da Fermin Arribillaga. Txalo bero bat berezako. Bere atzelaria Goizuetako Umoreona klubekoa, 23 urte ditu, bera da Antxon Apezetxea. Eta orain urdinez arituko dienak aurkeztuko dizkizue, talde batetik aurrelaria, bera Lantzetik dator, Iruñako Oberena klubekoa, 23 urte ditu, eta bera da Javi Oskoz. Txalo bero abereza. Eta bere atzelaria, Oñatiarra, Lazkaoko Lapke klubean dabil, 22 urte ditu, bera da Inigo Erle. Txalo bero aberezako. Sorte hon ba, lau pelotariei. Pelotaren aurkezpena egin da, eta epailena ere bai, esan dugu gaur epailenetan Mikel Arroyo eta Jon Uria ditugula. Hemen, ez doa esatera epaila titula horrek, baina, txapketa honetan partidu guztietan Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena genituen. Mikel Txoperena ondo ezik, ezin partidu etorri. Mikel, animo, bezerka da hondi bat, eta ea lastar osatzen zen. Mikel, venga, animo. Hemen ja pelotarien aurkezpena egin da. Gure prest, handaketarako. Iago, frontal. Eta goraino frontala. Eta muy frontal izan, Ormaetxean talanda, bi partidutik biak irabaziz, lehenengo zazpian daudela, eta gaurko irabazea, bigarren postuan izango da, bigarren tokian.
Eta bikote galtzaiaren zen, noski bukatu da zaleko. Erdin da emaitza. Irabaztea ziren gara galtzailea talde. Tonta jokoan da. Ezkerra zatzakoan arregioa gutxi, ezkerra zatzakoan Moskoze, tanto. Oso ongi. Arribilagak ez da basatu, Gure seguru, bakarren berri izan amak da partida. Bata zizurkoa, bestea lantzekoa, batako 24 urte, besteako 23 urte, bi arrulariak. Gaur bi pilotari lantzeko. Zahasi bat eta... Zake Oskozek, goleaz, utx! Arribilagak aduta konperatu zera. Bieta utx. Sakea Fermin Arribilagaren zat. Vienen de cara, normalmente. Boteak lauterdian, zeratu. Ezkerren zapazetxeak erantzun. Eskuin izazeratu. Eskozek, ezkerren zapazetxeak. Erle, noterra. Zapazetxeak lautik. Erle bostetik. Zapazetxeak lautik azeratu. Erle bostetik eman. Ezekintzean rekaldek hori, ez bazai bihar ez dut etorriko ze etxetik eta YouTubetik oso ondo segitzen dut. Baina ez, bihar bakarren, nahi zuen eunen aukera, da zu ikusteko. Bueno, José Maresmak idatzi dugu mezua, veo que se resbala mucho y parece que es difícil de quitar eso. Lo demás, partido bonito. Eskerrik asko Maresma. Tanta jokoan, bieta bultz urdinak Oskoz eta Erle irabazten. Apesetxearen pelotaka da. Erlek seitik, utx! Bat eta bi. Arribilaga apesetxeak egindako lehenengo tantoa Erlek galdutakoa. Bai, zapilota txegatzeko, horregoten beldurra zakarko, gabezera luzatu isoa eta ezin eraman. Arribilaga Fermin. Luzeetarazako zakea, sotamanoz erantzun Oskozek ez zabalera. Arribilagak ezkerrez apesetxeak orain. Ezkerrez Erle. Arribilagaren pelotaka da. Aire Zerlek eraman. Apesetxeak iruterritik. Erle. Apesetxeak osterritik, zabalera. Erle, gora! Biarren pelota galtzen duna. Bai. Bieta utzi irabazten hasi eta mina. Gero, atzea gotatzen denean, ez dakagun ezan gulekan. Ikusten mani aurren astea da pixak jolasten, gehiago zeite normalen... Zake Arribilagak ezkerrez airez erantzun Oskozek txakoan orain. Fermin Arribilagak atzera. Erlek. Utzi Arribilagak. Betxeak atzeratu. Erlek eskuinez. Arribilagak atzera. Eskuinez ezeitik Erlek. Apesetxeak iruteretik atzeratu. Eskuinez Erlek eraman. Arribilagak txakoan. Oskozek ezkerrez jaso arro atzera bolea apesetxeak entregatu. Aukerak hautzi diotxekoan ez du ondo utzi. Eta begira. Altxona apesetxeak atzetik txokora joanaz berak egin jokaldia. Hor Oskoz gaizki egon da bere burua saldu du, pelota entregatu du. Ego zeitu egiten egin da zeukan da justu antxe eskuro utzi du. Gaina indarri gabe eta bastante arroxen bada eta Antone ikusi do. Eta bera bokatu. Meritu Antxonena. Hiru eta bi, bulta eman diote. Galtzen hasi dira, bi eta utzi eta irabazten dira hiru eta bi. Arribilaga zakea, azkerrez zairez Oskozek erantzun. Arribilaga moztu. Ezkerrez Erle jaso. Txokoan, Arribilagak, tanto. Bigarren botean. Bigarren botean. Arribilaga txokoan. Eta polita. Dauta bi. Gogoratuko dugu, Fermin Arribilaga Julen Alberdiren tokia betetzen ari dela. Eta Fabio Oskoz Iker Egiguren azpeitiarra dela. Arribilaga. Zabalean lautarrian bote egin.
Zatamanoz ondo erotzen Oskozek, apezitziak ezkerrez atzeratu. Erlek, zeitik. Apezitzia lauteretik atzeratu. Zeitarrian Erle. Ezkerrez apezitzia. Zeitik Erle. Gantxo zabalela Arrebilagak. Bildu Txokora Oskozek, Arrebilaga jaso. Txokora! Oskozek ondo jaso, Erne egon da apezitzia. Atzean Erle jarri, Boleaz Arrebilagak eraman, oso nazian dijoa tantoa. Atzelari aurrean da horrelaria atzean, apezitzea horrelari dago. Erleren pelotaka da, Arrebilaga defentsan Boleaz ondo, ai. Ez du asmatu hor Oskozek, airez apezitzeak eraman, gantxo zabalena eta orain bai. Horan bai, asmatu duan. Tanto polita, Oso nazian joan dena, baina polita. Anta nazia eta ongi bugatutakoa. Oskozek. Hiruta lau. Estadistiketan, Oskozek egindako hirutanto dauzka. Arrebilagak egindako bat, apezitzeak egindako bat, eta Erlek galdutako bi egindakorik ez. Mikel Arroiok adierazten digu, lau zenbaki duen pelota aterako duela, jarriko duela jokoan, Javi Oskoz lantzeko pelotariak. Hor da Oskoz. Arta baina, lautardian bote egin. Zake erro batera, ezkerrez apezitzea. Erle. Lautik atzeratu apezitzea horren du. Erle zeitik eraman. Arrebilagak hirugarren kuadratik. Erle zeian. Arrebilagak ezkerrez etxekoan. Oskozek atzeratu. Apezitzeak ezkerrez eiriz eraman. Erle oinetik arrakatzera. Boleaz apezitzeak. Oskoz etxekoan. Apezitxea bera llegatu, jaso egin du Oskozek, Arrebilagak ezkerra irez, Boleaz Oskozek Arrebilagak atzeratu, berriro nazian dijoan tanto, baina pelota zalari gustatzen zaiona. Arrebilagak gai bere burua saludu hor, entekatuz pelota, Erne apezitxea, atzea jarri. Zeitik Erle, moztu zabalela Arrebilagak, ireki gabe, gutxi irekiz. Oskozek atzeratu, apezitxeak zkuinez, Erlek bostutarritik. Apezitzeak eraman. Bostarian Erle. Arrebilaga zabalera indartzu. Oskozek jaso. Arrebilaga berriro zabalera. Aire sortu da ondo Oskoz. Apezitzeak lautarritik biparetakoa. Oskozek zabalean Arrebilaga Txokora. Jaso Oskozek. Apezitzeak ez da berea tanto bokatzeko moduko kantxo jokatzea. Eta orain Goizuetarrak Boleaz gora. Eta pelota goian gelditu. Launa. Bai, tanto nazia, baina, bueno, bukaera. Pelota goian. Goia, bai, oan ez da. Askotan gelditu da Angel. Bai. Anedota asko dauzkat olakoa kontatzeko. Baina bat kontatu gizuz, erra delako. Buruz buruko txapeketako partidua. Garai baten. Arriaran bigarrena, Jose, Pepe. Eta Miguel Soroa. Zakizen, final erdietako partida olako bat. Gero, bi egin hitz egiten nuen da, batak eta besteak kontatu gizuz esaten zuten. Pelota goian gelditu. Txapelketako pelota. Eta, kroniketan azaltzen zen, pelotarietako batak esan zuela, pelotari geiztean nahi dut, bestela ez da jarraituko. Eta Miguel Soroak esaten zuen, nik ez, Pepe izango zen. Eta Arriaranak esaten zuen, ez, nik ez, Miguel izango zen. Bestea. Gauza da, orduan, Eibarko zelena frontoian, frontiz aurrean eskailera bazegoen, eta orduan kantxeroa, zirkoko trapezista baten antzera, makila luze bat egin da igozen, da ordu lorde bat pasatu zuen pelota botatzeko. Pelota bota zuen, jende guzia txaloka. Ura etzela. Ura etzela. Gari bateko pelota zar bat antzegoena, hautsi zuetea eta ura bota. Horra ez asmatu. Ez zuten asmatu. Arrantzale txarra. Bai, eta txapeketako lau pelota izen ordez, hirurekin jarritu zuten. Eta beste bat bada ona, Titinekin da hori ez da inbeste urte, Logroñon. Eta
pelota Roberto Garziariño ondo gogoratuko da, nire gogoratzen egin ernintzelako. Pelota goien gelditu, koltsuean. Eta titinek pelota horra jatsi garrazako. Suitza ditu gara, no? Eta Roberto Garziariño besapez badekezu nola botatzen zuen. Artista. Bai, eta bota, eta lehenengoan pelota jo. Eta pelota bota. Besarka honi ba, Roberto. Eta esaten zuen, bota nuelako, baino, ridikulo egiteko kristona arriskua. Hombre, claro. Behin fallatzen bat, Bai, eta gero beste bota. Eta ja, orduri jartzen za, eta dena hasiko da. Ba, lehenengoan. Bueno, apesetxeari apuntatuko dugu berriketan ere ginenean, tanto hau. Bosna. Remonteko bat ere badaukat alaxe hona. Remonte. Kontatu ingo dugu. Naizu mezarain egiz, bale, Jesus Abergo handia. Diote, izan den remonte historika handiena. Segurenik azkeneko elkartzetan nik egingo nio. Elkartzetan luze bat, gauza asko kontatuz eta bitxikeri asko kontatuz eta Madriden partida jokatzen ari zela, pelota bian, pelotarekin jokatu nahi. Bueno, hemen, bien bitartean, Oskozek egindako tanta ez. Tanto polido, Ez nahi zahaztu partidu honekin. Pelota behian gelditu. Eta partidoa 15 tanto zeira bazten da, kontraria, zi tanto egiten da, bi tanto. Eta esaten zuen, pelotari botako banu. Jarri saketokian, eman xistoakin pelotarekin goian zegoen jota pelota hori. Eta esaten zuen, partidua irabaziz baino txalo gehiago hartu nituen, pelota hura botata. Hemen gauza da, pelota goian gelituela, eta orain hiru pelotarekin. Gero biaia segute. Marka gainoa segitagoz. Segurenik ikusten ari den entzuleak, ikusi segitutu eta gure kontu hiek agian guztura hartuko zituen da ezpaituzu guztura hartu ikusle barkatu. Tanto polita, apesetxe aurrera Juania berak egin zuen, Arribilagak azeratu, Erlek ezkerrez airez, tanto Erlek. Zazpi eta bost. Tanto oso nazia, eta, bueno, asko ahi aurren, nazten joku hor. Zazpi eta bost eta atxedena. Partidua, batetik Tragoska egin, eta bestetik babesleak aipatzeko. Antigoko tabernariak. Seguro Antigoko taberna guztietan daukatela jarrita Antigoko pelota txabeketa. Jose Mari taberna, Platero, Antigoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Araz, Bentaberri eta Zarika tabernak eskarrik asko guztiei. Basaten izuna Miguel Soroa eta Arriarrenena orduko kunkarietan gainera ez da azaltzen zeinen pelota izan zen goian gertitu zena, da horrekin jarritu ditzen. Bakotxa beste ibota kulpa. Bai, kronika irakurri, nik, garai bateko egunkari guztiak orduko La Voz de España, Diario, La Gaceta, bueno, Unidad, Hoja de Lunes, denak irakurri eta etzen azaltzen zeinen bota zuen, jakin behar de bata. Epaile izango zen, bat epaile. Ja, baina ni kronika dakarrik orduan, pelotan egon zirenekin ezin egon, eta bueno, kontu zarretan lehen garai batean. Hori izango da historiarrak, Denak ez dira, gordeta egon gota. Anedotak eta kontu zarrak askotan gotatzen genituen da, pelota zelek eskertzen dituzten bai. Bueno, zazpi eta bost, buelta mandiote hemen Oskozek eta Erlek. Zake Oskozek atera du, golean zerontzun Arribilagak. Erlek eskerrez atzeratu. Bosgarren kuadrotik apesetxearen pelotak adagoena da. Errebot ondora, Erlek boti golea zeraban. Termina Arribilagak atzeratu eta arrimatu. Erlek seitik eskerrez. Txokoan ederki. Gurutzatuko zuelerako Oskozek ja urratxa emana zuen Zabalda. Eta Arribilagak etxokoan erabaki du. Azkeneko momentu arte. 6-7. Eskututu indu eta gara azken txokon. Oso ongi. Hori tanto, Angel. Bai, atzelaria atzen zago, eta, claro, Oskozek bitokita erotea, Zabalero txoko onta. Oso ongi bukatua. Arribilaga. Izan dugu, multo hontan, Hilarritarako urratxa eman dutela Ormaetxeak eta Landa, jokautako biak irabaziz,
gaurko bikote irabazlea. Finaleritan izango da eta galtzailerentzat gaur bukatuko da txapelketa. Hori da. 6 eta 7 partida, txapagainen erki mozta Arrebilagak, jaso eskozek, Arrebilagak eno egin, apezetxari utzi, goizuetararen pelotak alatzera, arazoak erlerentzat, eraman ez zuen erreza. Arrebilagak azeratu erlek ezin, Zazpina. Hori da. Eta parekatu dijo da partido, Angel. Bai, bueno, claro. Irabaztega, biek irabazi nahi dute, aurrea 6-0 txapelketa eta oso serio jokatzen nahi dira, eta aurren hasieran haitu dira saltza, baina guan ja ikusten da, gehiago ideala kastigetzen atzera. Bikote bakitzak izan du, bitanteko arrenta, gorriak 4 eta 2koan, urdinak 2 eta guztekoan da 7 eta 5koan, da orain berdinduta daude, Zazpina. Arrebilagak atzera, motibolea zerlek eraman. Arrebilagak txekoan mozu, tanto! 8 eta 7, ondo Fermin! Iruta utxeko partidara. Dejada efektu gero, ezker pareta jo eta bizko barrenea sortu zaio eta ezin buen egin. Ikusentzuleok, mezuren bat bidali nahi baldin badiguzue, norbait animatuz, zerbait komentatuz, nondik ari zareten partida jarraituz, zakit, goizuetatik, Iruñetik edo Donostitik edo zaudeten tokian zaudetela, bidali nahi baldin baduzue, lasai bidali. Arrebilagaren sakea, edo Oñatitik, Erlelere erantzuna. Apezetxeak atzeratu, Oskozek moztu. Apezetxeak eskatu eta utzi Arrebilagak, Oskozek airez moztu. Lautik Apezetxeak atzeratu, rebotera doa. Ze pelota eraman duen Erlek. Arrebilagak atzera ere, ezkerrez airez. Erlek eraman. Apezetxearen pelotaka da. Erreboteko zulora, hau ere bai. Ederki Fermin. Nola engainatu den berriro. Txokora botako zuelakoan, keinu egin da Zabalean utzi, 9-7. Oia, engaintzera, txokora botako bezala bolea, eta gero, tak, Zabalera, oso ongi. Eta Erlek egindako defentsa ona, Oso ona, bai, eta azkeneko eramanduna, azken paretetik gane, oso zaila eramandu, bai. 9-7. Hor, 8 eta 7 daukazue, 9-7. Betzi. Bai, orain 9-7. Etxenik tarrak beti erne euskarrik asko egiten ari zureten lanagatik. 9-7, 4 eta 8ko partziela, Angel. Bai. Ez ban ongi aidea, aurren atzea jo, eta gero aukera dunen Fermine asmatzen nahi da, azkeneko tantot. Gorriek hartu erreko atxeen hartu dute, Fermin Arrebilagak eta Antxona Apezetxeak. Urdinak ere bai, Erle altzatu da, Oskoz orainek eserita. Arroi epaiak lasai egoteko Apezetxeari, ja kantxan da Oskoz. La partida jarriten. Neurketa hasi dela, 18 minutu. Zake atera da Arrebilagak sotamanoz erantzun Oskozek. Arrebilagaren pelotaka darroa, atzera boleaz, Erlek eraman. Arrebilagak beste bat atzera. Erlek eraman markatu, Apezetxeak atzeratu. Erlek eskudunez. Apezetxea bozterrian. Erleren pelotaka da. Bostea mote egin ez jarri. Oskoz pelota bila laugarren padora. Entregatu ez dia txarra utzi Arrebilagari. Honek azterzatzeratu ez derrotea urruti izango botiboleaz. Eraman Erlek. Moztu txapagainen Arrebilaga jaso Oskozek. Apezetxeari utzi, goizuetarrak azeratu, bolea Erlek eraman. Arrebilaga Zabalera, haze partidu egiten ari den Arrebilaga. Angel. Bai, oso ongi, Baina ez, uste behen jokatu honik eta oso ongi ikustu, guain erteritza oso ongi. Bera, aida markatzen diferentzia. Atzera jo, eta aukera duren aurren bukatu. Erlek eraman. Arrebilaga Apezetxeari laguntzen laugarren kuadrora. Erlek atzeratu. Seiterritik Apezetxea. Ezkerrez txoka motu Oskozek. Arrebilaga Zabalera, bote lasterrean Oskozek jaso. Arrebilaga txakora oso ondo. 10-7. Oso ongi, 6 tanto. Oso ongi da, Era, aida markatzen diferentzia. Guain arte behintzat, gutxitakoa.
Angel, aurreko partiduen ez bezala hemen egindako tanto asko. Arribilagak egindako 6, Oskozek egindako 4, hori aurrelaritan, pelota bakarra galduko da 10 egindako dituzte bien artean, eta atzelaritan, Atxona Bezetxek egindako 2, eta Erlek egindako bat galdutako 4 pelota bakarrik 17, ondo dago. Eta saketik ez da tantorik egin. Hauxe, begira. Bat egin zen, leheno Oskozek atera eta Arribilagak galdu duena. Horain egin du Arribilagak bere lehen. 11 eta 7. Hau, Erlek utzi du eraman gabe. Lehen Oskozek egindakoa 2 eta utxeko izan da urdinentzat, eta orain Arribilagak egindakoa 11 eta 7. Arribilagaren biparetako beste bat. Sake, resto eta ez du barkatu. Eta Angel, 7 eta 5 galtzen egotetik 7 eta utxeko partziala. 12 eta 7. Bai, ikusten da, ez. Antion seguru nahi da, bere jokun, eta Fermin nahi da, eman ez, atzea, eta gero aukera duren bukatu, eta asmatzen nahi da. Aukera Arribilaga pelotak adatzera, Erleren zotarazak ezin. 13 eta 7. Arrasai da, Arribilaga. Hau da erakustaldia egiten ari dena. Bai. Oso ongi, bai. Oso ongi. Gero eskatzik ez da. Sakea Fermin Arribilagak. Zotamano zenuntzen Oskozek. Apesetxeak ezkerrez azeratu. Segarren kuadratik Erlek. Apesetxeak eskuinez. Oskozetxekoan. Apesetxeak dijo aurrera. Biterritik arro azeratu bolea Zerlek. Gora! Gehiko txapa bete-betean Erleren pelotak. Galdu duen 3. da. 14 eta 7. Ni uste partidu, urdinatzat. Bai, ez bakarrik markagailuan dagoen aldegatik. Joko ne bai. Hoi da, jokoan ikusten ari genagatik, Angel. Uste la diferentzia da, joko. Oskozek nahi du, tante, bino oso zaila da, tanto itera. Atzeraria, zeko hartzen du, eta aurrela egizabala, eta ematen gaina, Fermin, oan bezala. Erlek txokoan, ezkerra zabalela moztu Arribilagak. Apesetxearen ezkerka da ona da. Oinatirrak, Erlek bolea zeraman. Arribilaga 3. kuadrera ezkerrez moztu. Airez Oskoz, txokora Arribilagak. Oskozek jaso ezkerrez. Apesetxea lautarritik. Lautarrian ere Erle. Ezkerrez Apesetxea. Bostetik atzeratu errabotera Erleren pelota, Apesetxeak! Ona. Hora izango zen. Ona. Jon Uria epaia bertan zen, da zurtxore esan. Eta gorse egitzen du. Erleren pelotak da. Apesetxea 6. kuadroan. Gora! Aurrenagoa, gatzen dula. Ebintxe bukatu da. Gorrien bolada. Hori da. Beheratzi tanto segean egin dituzte, Angel. Bai. Eta orain, 8 eta 9, bai. Hori buelta mateko. Hori eta guztako jokun diferentzia, gorri askoze gehiago aidea izaten aurren eta atzen. Ez ba amagaldatzen. Sakea, Javi Oskozentzat. Naparra lantzeko peloteria, 23 urtekoa. Iker Egiguren Azpeitiara ordezkatzera etorri erago. Sake Oskozek. Sakearekin tanto bat egin du. Arribilaga galdu duena. Sake atera ezkerrez Apesetxeak erantzun. Erle hemen zabalean. Ona da erantzuna. Arribilagak ezker paletara. Erle jaso. Ezkerrez Arribilaga. Ostarrian Erle ondo. Bostetik atzeratu Apesetxeak. Bara, Antion. Jokaldea, ze ondo engainatu dituen. Ez euskatzen zua ikusi do eta ongi botea eta ongi atentzio. Hau pilota bajua beste behin, pilota ate dutena urdina baju. Mango pilota. 15 eta 8. 3 pelota saskian bat goien gelditu dela. Hoi da. Arribilagaren sake luzea kontuz
Ezkerrez, Erlek erantzun. Arribilagak ezkerrez zabalera. Oskozek jaso, Arribilagaren bolea barruan. Erlek azeratu. Antxonek Sotamanoz. Ezkerrez Erlek. Apesetxeak ezkerrez eraman. Biparetakoa. Javi Oskozek eta ederra. Oso ona Zabaletik indarra manaz, jokali polita, ustake ben harrapatu du. Bipareta natu ala eta oso ongi eterea bai. Oso ongi. Beratzi eta no. Lehen nioen Ernestekarekin, ia falta eretzuela korruti, hemen gure jarraitzaile badakite. Pasarik ez dagoela, pasakin ezkero falta dela. Torneo pribatuetan antolatzaile dauka bere esku nahi dituen arabo jartzeko. Reglamentua eta araudia eta dena. Pasarik ez dago, egiten duena falta. Profesionaletan pasatzen duen ezak. Hoi da. Zake Javi Oskozek, 9:15. Errebot ondotik apozitziak eraman. Oskozek ederki, zake erresto ezkerresteko almozko. 10:15. Oso ona. Antxon antzen, baina oso ongi indo, txapa gainean justu eta ezin itxi. Horatzakar. Bi kontrariak engainatu ditu, Arribilaga ia Zabalerako bide hartzera zijoan. Hoi da. Antxonek astirik ez. Aurrera iristeko. 10:15. Sakea Oskozek. Sakea Arroa. Ezkerra zaberatzeak, Zabalera ondo erantzun. Eta Oskozek Zabalera utzi, Arribilaga jaso. Oskozek azeratua, Apezitxeak ezkerra irez. Txokoan, ai, nola dijoan tantoa. Apezitxeak aukera, Zabalean ederki Antxon. Oso ona ondo. 16:10. Nahazian lau peloteriak ia bi kuadrotan sartuta, Angel. Guango atzelari, gaurre jauten balmadia. Ditu, hemen errepikatuta, Angel. Lau peloteriak urte sartuta. Atzelari jauten balmadia aurrea, seguro dejada, o tanto itxera, o jugada mat itxera. Sakea, Fermin Arribilaga dut, oso tanto polita. Sake atera du, laburra baino ona. Guiztu benditu iruko arrastoa. Arribilagaren pelota kada bortitza. Bolea, zerne gora. 17:10. Merito Arribilaga. Peltarik alduka beha, Angel. Sakez bat, jokoan 8 gehiago guztila bederatzi. Gero jore bai, atzera eta pelota luzatuz, eta bai. Erleri askoa da behartzen aire eta sartzen. Sakea, Arribilaga... Tanto? Sakea luzea atera azkera arrisko horixe dauka. Bai. Errebotean sartzeko arrisko. Hori da bai. Eta horrelari azba sartzen. Uste sartu gara zakala Oskozek. Hemen 8:10. Asko ari da Arribilaga Sakearekin arrizkatzen. Bai. Pasako arrastoztu urdi baino ondari zegateatzen. Oaina ez teogia, ja. Orain bai, Oskozek aire zerantzen. Arribilaga mozu. Ezkeratza Oskozek ora. Oskozek aldu duen lehenengo pelota. 19:10. Jaime Solarrek, ez dakit nondik idazten digon dio, no sé cómo este deporte no es más famoso en España. Nik uste, estatu guztian ondo zakutzen dela pelota. Gehiine, bai. Lurralde guztietan esan nuke pelotalekoa daudela. Hau igual da, horreno Galizi ikusten dula eta ez da. Hasi Galiziatik, Castilla de hace esanikez, Galiziatik eta Andaluzia bertan da, Levanton da, Katalunian da, gure lurraldeekin geztatzen gara. Euskal Herrian, Errioxan, gero Segovia, Salamanca eta gita, baina ez. Beste gauza da, orain Antigoako txarreketa hau, zuk ikusten jarritzeko aukera dela pelotariak. Hori gauzara da, eta txarreketa importantzia garantzua eta... Arribilaga mozutakoa jaso du Oskozek, Arribilaga kazeratu, Erlek ezkerru zaire zeragan, Arribilaga kakerakoa moztu, jaso Oskozek. Arribilaga dengatxe Zabalera, jaso Oskozek hau ere. Arribilaga esotabanoz, Erlek bolea zetxokora, Arribilaga txokora, jaso Oskozek, apezetxeari aukerako utzi dio. Antxonek azeratu, bolea zerlek eraban. Arribilaga mozu txapa gainean, jaso Oskozek, Arribilaga beste aukera bat, Erlek jasoa zintan da bolero. Nahi golana.
Apesetxearen ezkerka da. Eraman Erlek. Arribillaga txokoan. Oskozek ere txokora. Arribillaga jaso. Erlek. Lautik atzeratu. Boleaz Arribillagak eraman. Oskozek atzera. Boleaz Arribillagak eraman. Atzera. Oskozek. Arribillaga atzelari dago. Apesetxea aurrelari dago. Oskozek atzeratu. Arribillaga gazte segitzen du. Ezkerrez ere zeraman. Erlek. Dejaba zabalera. Antxuna Apesetxea aurrelari honek jaso. Erlek atzeratu. Ezkerrez Arribillagak eraman. Oso nazian dando ya Arribillaga aurrera. Apesetxea ya atzera. Bolea alko izudarra. Erlek jetxi. Aso Apesetxea. Ezkerrez. Ara. Ezkerrez Oskozek eramandakoa. Apesetxeak ezin jaso. Tanto agorra izan du eta azkenen ja nekeek. Arribillaga antza ganatzen, eskatu eta Antxon sartu da eta ez du eraman. Partido polita. Bai. Markagailuan egia da, aldea dagoela, baina tanto polita. Baina tanto politak eta saltzeetu bat eta ikusteko polita. 11:19 azken aldiz gogoratzera goaz. Txabeketa honetan ditugun Antiguoko auzoko tabernari eta bertako bezeroak. Jose Mari Taberna, Platero, Antiguoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danera, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bentaberri eta Zarika. Tabernari eta bezeroei agur bero bat, bihar ere badakizue. Zazpitan izango ditugula partiduak eta hortxe zazpiak 8-10 gutxi aldera zuek izango garela zuzenean ja ligaskako azkenengo partiduekin. Bihar ja finalerdiak erabakita geldituko dira. Finalerdiak datorren astean. Aste arte eta aste azkenean 6:30. Eta finalak larun batean. Hilak 31. Sake Javi Oskozek. Sakearekin Oskozek tanto bat egin du. Eta Fermin Arribillagak bi egin ditu. Diferentzia, buska emeetzia maika, urdina oso gauzak oso hori gaztu dute. Akatxin gabe, opari egin gabe eta zarraxa. Arribillaga oso ongi, antxan esanik ez. Sake atera du. Oskozek eta Arribillagak erantzun. Zabaletik jaso orain. Oskoz, biti txokoan, Arribillagak ezkerrez jaso. Atzera Oskozek, boleaz, Apesetxeak eraman. Oskozek biteritik atzeratu. Apesetxeak ezkerrez airez. Zabalean da Erle oinatiarra. Atzeratu. Apesetxea bosterritik. Eskoine jaso Erlek. Apesetxeak harri modureko azkerrez atera. Jaso Erlek. Boleaz Arribillaga. Oskozek atzeratu. Apesetxea bosgarren kuadrotik. Ezkerrez txokora Oskozek. Ara! Atera baritzaio, bai. Joan da txokora, konfiantza guztiarekin ez tanto egin behar dut, baina ez. Apesetxeak ezkerrez gureztatu egia kanpora bota dut. Bai. Amabi eta bederatze. Dela ongetetze ez da rasa, tanto politiak egiteko, baina, oan egota do, zuloa ikusi do, baina, ez da suerte izan du, tanto ontan. Amabi eta meretzi. Sakea. Javi Oskozentzat. Goratuko dugu gorriak, segurako bolada izan dutela. Bostez zazpi galtzen egotetik 14 eta zazpira joan direla, 9 eta utxeko parzialarekin. Baina handi da hori. Horrein zazpitan dela aldea. Horrein buelta martu, Ezkerrez Oskoz. Apesetxea bostetik. Eskuinez jaso Erlek. Apesetxea bosgarren kuadrotik atzeratu. Ezkerrez Erlek. Apesetxearen pelotak aldatzera. Segitik Erlek. Arribillaga pelota bila, laugarren kuadrota.
arrimatuz. Dute txarra egin dio, ondo Erle. Arribilagaren pelotaka da atzera, arro dator. Kantza erditik Erle justu eraman. Gorriak dominatzaile ditugu. Jaso. Oskozek. Apesetxearen pelotaka da atzera, errebotea gertu du. Eskoa sartzeko tokia bazuen eta sartu du Erlek eta eraman pelota. Arribilagak hauai atzeratu. Erlek eraman. Apesetxeak. Erle bostardian. Apesetxea lautik. Esko zabalera. Arribilagak izatera. Eskozea jaso eta atzeratu. Apesetxea. Jaso Erlek, apesetxea aurrera da pelota bila, irutik eman, lauteretik utx Erlek. Galdu duen laugarren pelota. Ja, nekatu dia pilotari. 32, bai, eta partida, Angel, markagailuan aldea dago, baina 36 minutu. Ez dakit bi edo hiru atxeden bakarrik hartu direla, ba... Bai, ez da partida gorra egiten, edia. Asko egia peloteatzen eta... Tanto bukatzeko bai. Lehenengo partida izan du gorekatua, bina launa bosna zazpina eta gero ya partida dutxea. Arribilaga txokora, Eskozek ere txokora, Arribilaga jaso. Erle laugarren godatik. Ezkerrez apesetxea. Atzera Erlek. Seitik apesetxeak. Oskozek gantxo hona da. Arribilaga txokora, Oskozek txokotik txokora. Erlek ezkerrez airez. Arribilagaren pelotaka da, jokoa baretuz. Antxoni atzera joateko, astia emanaz. Arribilagak iruterki zabalera. Dejada zabalera Oskozek. Ze jokaldi egin den hor. Arribilagak, baina jaso egin du pelota Oskozek. Apesetxeak atzeratu. Ezkerrez Erle. Etxi Arribilagak. Jaso Oskozek, Arribilagak aperako, biparetakoa! Jaso! Antxonek ere, bigarren botean dio. Jon Uria bigarren botean. Bai, bigarren botean. Ze pelota jaso duen. Zagit, bigarren izan duen, Hemen errepikapena. Neri zuzenean lehenengoan irutu zait. Bueno. Amairu. Ez dute, zake jakinta azait. Ez gainera markagailuan aldea dago. Urdini beste bat ematearekin. Bai, zama almatzea emeetzina, ugina. Zazbani, zen baino. Pilotariak atxeden matartzera, a ber. Bai. Tantoa kontatu gutzadan. Beheratzi, amazazpi, nesotzi, hogeitabi. Ez da ikusten. Neri lehenengoan irutu zait. Ni zuzen iruditzit lehenengo goten, gara, zagit. Errepiken ez da garbia ikusten. Neri hemen ez gaude tokitxarren aurrekoa ikusteko, baina... Aurreko epaile ikusten. Orain errepikapean Angela ematen zuen behiz, lehenengoan izan da. Ez da garbi ikusten errepiken. Ni zuzen gara bendigako urrutik gaude, ez ikusteko. Lehenengo izan den ogidarrengo. Errepikena pixot. Ez da dena garbi ikusten. Hore mendigan. Bigarrengo. Bigarrengoan? Bai. Aurretik gaitze garri, atzetik gana ikusten da, bigarren. 13-20. Zuen zatere, epaile zatere, ze konpermiso. Zazkero, askotan nahiago gero telebistak ez ematea, ze... Hombre, a ver... Beti intentzirikoen narekin, baina... Asmatzen badezu, jokaldi asmatzen badezu, eta telebistan botzea, ongi editu zera, baina... Hankasartzei jemarezu, eta telebistan botzen badute, hori da txarra. Baina hor, beti zer den bezala momentuan erabaki behar da, eta... Horrezto, futbolen bezala, barta horrezta, hori bezo gora, asa... Gaizki etorriko, baina, oso zaila da pilota. 13-20, sake Javi Oskozentzat. Sake arroa. Antxora bezetxeak, eraman. Oskoze txokora, tanto. Ona Javi. Oso dibujatu tanto. Antxonek eraman duen sake ere, sake gaizto eraman du, Toki asko getzakata. Esan dugu, jokoan finalaritarako txartela dagoen. Multzo honetan, Ormaetxek eta Landak lortu dute finalaritarako txartela.
jugautako biak irabaziz. Garko galtzaileak, jugautako biak galduta izango ditu, kanpora beraz. Eta garko irabaziak, bitik bat irabazita eta final argietara. Momentuz aukera gehiago, final argietarako, Arribilagak eta abentzea ze sake bueltatu duen Antxola Pesatxeak errebotetik. Hau ezkarra ere zera manda. Oskozek azeratu. Bostadian, Pesatxeak eraman. Oskozek txokora, Arribilaga bizkorriko pelota dira, dekaba gautzi. Oskozek jaso, Pesatxea, ezin. Oso jokaldi bolita. Javi Oskozena, amaboseta hori. Eta maus, bai. Bueno, tanto bolilla y no Oskozena, Berrogeita bat minutu partidu, gara, zerbait aurken. Ez, haidea jogatzen, Ez toke jatzik. Naiz guetzat, naiz ikusenantzat. Beste atxenaldia, gorrik. Hartu ezatena, menezi dut eta. Berandu etorrienari gogoratuko diogu lehenengo partiduan garaipena Xabier Rekalde eta Bierre Lortz Bizkaitarra lortu dutela. Andoni Sadazibar eta Mikel Leonetek kontra, Mikel Leonetek Eneko Beloki ordezkatu du. Eta garaipen honi esker Rekalde eta Lortz jokautako biak irabaziz multzoko lehenengo tokian gelditu dira. Sadazibar eta Beloki jokautako biak galduz azkenengo tokian. Eta Lizeagak eta Garainok bat galdu beste irabazi, emaitza horri esker, garaipen horri esker, final erditan dira. Hemen ikuskizun dago, zein sartuko den final erdietan. Javi Oskoz atxeenean, Mikel Arroio epaileak lehen zuen pelota eman, 15-20, eta sakea Javi Oskoz entzun. Beste bi tanto izke urdinak, gorrik urduri jarriko dira eta nahi lara. Lantzeko 23 urteko pelotaria. 1,83 zentimetrorekin. Hor da Javi, sake atera du. Ezkerrez Antxona Pesatxeak oso ondo erantzun. Erlek bostaretik. Sei garren kuadroan Pesatxea. Erle pelota kada bikaina. Oso goz detentea egin, bestela arrebotean zen. Erlek beste bat atzera. Boleaz eraman Arribilagak. Oskozek aukera nahiago atzeratu. Pesatxea zeitik. Erlek atzera. Boleaz Arribilaga, Oskozek aukera, utzi. Erlek hirugarren kuadrotik. Pesatxeak ezkerra irez. Oskoz, botera. Arribilaga irutarrian. Ai. Erlek bote txarra egin dio non moldatu da. Lautik atzera Antxona Pesatxea ondo. Errebotera eta tanto Antxon. Oso ona. Hogeita bat. Oso ona pelota Antxonena. Datorren aztean berriko etorri behar orduan, Angel. Bueno, aukera baldin badago. Aukera bai, ez da izango da. Besotarra ikustea eta besteak ikustea. Besotarra ikustea. Zake atera Arribilagak eta erantzun Oskozek. Arribilagaren pelotak adatzera 21 eta 15 azkentan izan egitekena jokoan. Botera Arribilaga biterritik jo atzera indartzu Erlek airez eraman. Pesatxeak iruterritik atzeratu. Gorria dominatzen. Botibolea, zardak ezin eta bukatu da partidua. Bukatu da. Pesatxeak egindako azkenengo tanto, 22 eta 15. Estadistika errepasatzerak orduan 44 minutuko partidua. Berdinketak 2-an, 4-an, 5-an eta 7-an. Eta hor hautsi dute partidua Fermin Arribilaga eta Antxona Pesatxeak 7 eta 5 galtzen egotetik 14 eta 7 joan dira. Beheratzi tautzeko partidalekin. Aizakerik ez dago, Angel. Ez. Merezirako garaipenan lortu dute. Gorrik askozek izan dira, naiz aurren eta naiz atzen eta meremitu guztiekin irabazi dute eta hor dagate final erdiko txartela eta zine aurka tokatzen, aurkari tokatzen dira. Estadistika errepasatzerakoan agian tantoren batik igez egin dugu, baina bueno, Fermin Arribilagari 10 tanta putatu dizkiegu. Jokoan 8 sakez 2 guztira 10. Antxona Pesatxea bere atzelariek egindako 6 dauzka, galdutako 4. Eta urdietan Javi Oskozek egindako
bederatzi sakez bat guztira 10, 2 pelota galdu ditu, eta Inigo Erle Oñatierrak tanto bat egin du jokoan eta 4 pelota galdu ditu, eta esan deko, 44 minutuko partidua. Bueno, Angel, bazkarrik asko tortzagatik. Ba, ez, zuberi Urreko eskerrik asko. konpromisoa nun daukazu, semea ikustea edo nun daukazu? Bai, larun baten, ne pasen Soriako zizerri den, Sorian zeate? Lamaten bai. Bitu ze ondo. Ne pas, vuelta. Oina, erretiratuta eta... Bueno, guante nahiko denbo hau, eta libre honezkero, venga, semen aitzakin, venga, aratonara, eta hola. Bazkarrik asko, Angel. Ba, zuberi, onbitzeati, Etortzen venga. baldin bazara ikusiko gara, Bai, eskerrik asko. azalduko da, venga, zuberi. Gu bagoaz, protagonisten bila. Vale, Ea ze kontatzen diguten. Bad girls make them say wow, wow, wow. Bad girls make them say wow, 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 wow. Make them say wow, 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 wow. Make them say. Bueno, Antigoko txalbeketan klasiko bat, Antxona Pezetxea, arratsaldean. Arratsaldeon, berdin. Bueno, lehenengo partea oso orekatu da, kosta egin da guztia. Zeate, 2, 4, 5, 7, 7 eta 5 galtzen, eta hortxe, dena erabaki duzu. Beheratzi zitatu segidan egin da, partida utzi duzu. Bai, bueno, hasieran hortxe biliga bi pareja berdin du, eta bueno, gero 7 eta 5 galtzen jarri ondoren deskanso bat eskatu uste du, eta bueno, itzen du bien arten ba atzera kargatu behar ginen aurrena, eta hor nik uste bi mina indula, Erlek, Ferminek aurretik gane urruti jarrio pilota, eta pixo sufritu indula iruditzen zit, eta hortik gane ireki du bekoan, baina bueno, bukaera nahiko lamazian, osko zegazko asmatu, eta gustora, irabazita. Tio gogorra, 44 minutu, tanto asko, ritmo handiak jogutakoa, tio gogorra. Bai, nik uste nahiko mutua izan duela partidua, atzelarik aurren desente bil behar izan du. Ikusentza polita da hori. Bueno, Txokoan da, zabalean da hori betzko. Atzelarintzate bai, atzelari ere guztaren ziorra egotea, baina bueno, ez bi aurrelarik remata hori ona dia, eta bueno, orduan, aurko launtzeatu gatu zio, eta ongi gustora. Zagit Antigo zemarren urtea duzu, 5 garna, 6 garna, 4 urte txapela lortu duzu, urruti dago txapela, baina finalerdia ja lortu dituzu, Bueno, lortu txu, baina bueno, semifinalatan kontrario oso gorrak eukotxu, oker ez bano Gutirrez taberna hola, eta bueno, oso gorrak, jotzen duten asko, defenditure bai, eta bueno, gaurraina gehiago egatu beharko semifinala irabazteko. Alberdi da, zure bikotea, gaur Ferminekin jokatu duzu, baina azte partida jokatu duen Ferminek, Bai, Fermin azken aldi luzen oso maila honen da bila, eta
Eta, bueno, banakin onara torri ordu aurreneko aldia zen jokatzen zuen hemen, banakin asko jogatuko zula, eta, bueno, hala izan du da. Launtza oso ona izan du da. Eskerrik asko, Antxon, zorionak. Eskerrik asko. Fermin, Arratsaldeon, Txaldeon, bai. gustora antigon. Bai, esan gustora ez nahi zinon aritu hemen, eta ongi. Oso frontoi ezberdina. Oso ezberdina, bai txiki da, eta ematen du hola aurren gauza asko egin behar dela, baina gero partidu berri alden ikusi dugu atzen ere min egiten dela hemen, bai, erreboten da. Disfrutatu ikusi zaitut, ez bakarrik aurrean zure jokoan, atzen ere biliza, Antxon aurren ere bili da, Bai. disfrutatuz. Hala da, bai, nik uste, bai, joko handi egon dela, partidu polite joan dela, eta hori, aurren tikitak hori egon da, eta bai, gustatzen zait olako partiduak, eta oso gustora, bai. Ez dakit pelota da galdu duzun, galdu baldin batzut bat, galdu duzu, baina egindakoak 10. Bai, ez dakit, baina hasieran baton bat bai, galdutakoak ez dakit, opariren bat hasieran ere bai, ze Jabiko aurren oso erraz bukatzen du. Eina ongi, bai, nik uste orotara nahiko ongi, bai. Zer sensazioa antigon jokatzea? Bai, oso ona, asko gustatu zai, gainera YouTubetik ikusten nun eta aurten ikusi dut kubierta honekin kriston ambientea egiten dela, eta oso ongi, oso sensaziona, bai. Bueno, Alberdiren toki hartu duzu, ez dakit atorren astean Alberdi ja ondongo den, jokatuko duzun, baina zuk zurea egin duzu. Bai, hori da, bai, printzipioz nik uste Julen nahiko dela, hori behatzean batzuk nola lesio bat, baina, bueno, ni egin dut eta pozi, esan gustora, bai, partidu batekin nahikoa. Fermin Arrebilaga, eskerrik asko eta zorionak. Zueri, venga, eskerrik asko. Bueno, gaurko kontuak hau isek. Bihar, ligilako azkenengo eguna izango dugu, bihar 7:00 aurrera partiduak, zuekin, hortxe, 7:08 gutxi, 7:10 gutxi aldera izango gaituzue. Gustoko zita baldin baduzue, badakizue. Bihar arte eta bihar ja bai, finalerdi guztiak erabakita geldituko dira. Hemen ondo esan digu Antxon Apezetxeak, bereik gaurko puntuarekin badakita zeinen kontra jokatuko duten, Gutierrez eta Bernalaren kontra. Azter nolako finalerdia. Hori da torren ostean. Bihar ligilako azkena. Eskerrik asko eta arratsaldeon.